Twitchen, bai, jazta, Bai, onair. onair gaudela, eta Urte berri on guztioi. bai, hori da. Gero, irratirako berriro esango du. Bai, berriro ez esango dugu. Venga, sartu sintonia. Oso ondo. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak bueltan ditugu eta urteko lehen saioari ongi etorria ematera goaz eta ongi etorria emango diogu ere Luistxo Fernandezi. Egunon, Luistxo? Bai, egunon, anaitze, egunon eta urte berrion, segure erratiko entzuleak eta Twitcheko ikusleak. Hori da, zer moduz? Bueno, hasi gara eta albisteekin urtarrilaren batetik praktikan, bai. Bueno, Bueno, bat aipatzearren, urtarrilaren batean egon ziren bi atentatu arraro bai. xamar, estatu Mhm. batuetan, bueno, arraro xamar. Batek, auto batekin kale bat, Bai. jaizalez betetako kale bat gurutzatu zuen eta 15 lagun hil zituen. Mhm. Eta beste batek Tesla auto bat Trump hotel batean aurrean estandarazi zuen, bera barruan Bai. zegoela. Eh, motivazioetan eta ez gara sartuko, baina nexo bat zeukaten. Mhm. Ez dirudi bi kontu horiek erlazionatuta egon zirenik, hori ikusi dudanagatik Vale. estatutako albizetan, baina bi kasuetan ibilgailua egon zen alokatutakoa zen Turo izeneko aplikazio batekin. Vale. Eta horixe arakatu genuen zer Mhm. ote zen Turo, Turo hori, vale. kasualitatea ote zen bi gauzetan, bi ekintza horietan Turo bidez Mhm. erabiltzea gauza, eta, bueno, hain kasualitatea ez da izango, ze erabilpen handia lortzen ari den aplikazio bat da estatu Batuan. batuetan. Eta Mhm. ikusiko dugu, Laster, Euskal Herrira ere iritsi Iritsiko. dela. Vale. Iritsi dela Turo hau. Eta zer da Turo? Igual, askori ezaguna egingo zaigu Uber izeneko aplikazioa, Vale, munduan bai. zehar bidaiatzeko Euskal Herriko hirietan, ez da, baina hola, Ez. bueno, taxistek eta protesta handiak egin dituzte, Mhm. eta Espainiako beste hiri batzuetan dauden zerbitzuak Uber edo Cabify bezalakoak ez dira ere hola partikularren autoak, baizik eta pseudotaxi batzuk dira Mhm. hola marka jarri eta hola. Bai. Baina munduan Uber bat da taxi bat bezalako dei bat egiten duzu aplikazioaren bidez, prezio jakin bat esaten dizu, Mhm. eta gidari partikular bat agertzen zaizu bere autoarekin, Bai. eduki dezake Uber pegatina bat albo batean edo kristalen batean edo hola, baina auto partikular bat da gidari batek darabilena bidaiariei zerbitzua Bai. eskaintzeko, ez? Mhm. Lizentzia moduko batzuk edo hola egongo dira, baina ez dira taxiak ere, ez? Auto arrunt, bueno, arrunt edo esan nahi dut, estandar bat agertuko zaizu gidari Mhm. batekin, eta hola bidaiatzeko, eta herrialde batzuetan oso komodoa da, taxiak edo beste erabateko garraio publikoa topatzea ez talako erreza, edo Erresa. kasu Mhm. batzuetan arriskuak ere egon daitezke herrialde batzuetan, eta oro har Uber honek funtzionatzen du, ze balorazioak ere egoten dira. Gero, Bai, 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 bai. bidaia Mhm. egiten duzu eta gidari honek ondo eraman zaitu, eta bai, autoa ondo eta gidaria ondo eta arazorik gabe. Mhm. Eta gidariak ere gaizki portatu bada delako bidaiaria kontrako komentarioa ere egoten da, Bai, bai, bai. Mhm. etzazue hartu pertsona hau ez talako ganorazkoa. Bueno, Mhm. Uber kontzeptua, ez? Bai. Turo da Uber, baina gidaririk gabe. Hau Vale. da, autoa alokatuko bazenu, baina nik zer dakit, Hertz izeneko enpresa Bai. batean bezala, baina ez da Hertz, da pertsona baten auto Autoa. partikularra, Vale. eta hartzen duzu, eta 3 egunetarako, edo Mhm. behar egun oso bat, edo behar duzun egunetarako,
eta ikusiko dugu, Vale. joango gara, partekatuko dut, ze herrialde gutxitan dago, Estatu Batuetan oso zabaldua, Mhm. tipikoa da, auto bat behar baldin baduzu, alokatzeko agentzia Alokatzeko. batera jun, Mhm. edo turo bat eskatu. Begiratu eta gorde aplikazioaren bidez. Eta, Mhm. bueno, Erresuma Batuan, Australian, eta Frantzian ere bai, Frantziako estatuan ere bai. Eta horrek, Vale. Ipar Euskal Herria hartzen dut. Partekatuko dut. Hauxe da. Barkatu. Ez ondo gaude, ondo gaude. Hauxe da, frantzesezko Turoren webgunea, turo bai. hau, eta joango naiz Baionara, Mhm. bilaketa bat, eta ze aukera dauden, 11 da etzi, larun batean beharko Bai. badu Ipar Euskal Herrian, badatorren, eta Baiona inguruan ze aukera dauzkaten, eta ez dut Bueno, pare askorik. bat, 3, bai. Dago. Egingo dut zoom out Ehun eta bat egingo berrogeita dugu. lau. Bai, mordoxka bat daudela ikusiko dugu. Egingo dut zoom out mapan, Bai. eta orain nahi naiz ikusten, pixkat Lapurdi eta baitaren Azorra berea, emango diot botoi bat rexexetans. Bai. Hau da, inguru honetan zer aukera dauden, larun batean hartzeko, ez? Eta bueno, pues hortxe, lehenengo aukera klikatzeagatik, Bai. noa, eta Volkswagen UP bat, auto berri bat ere, ez da, 11 urte, Bai. 12 urte bete behar dituen auto bada, Volkswagen txiki bat, 66 bidaia egin dituela esaten digu, Hartzen du, orduan, bai. da jabe bat autoa daukala hor, eta hartzen duzu eta itzultzen diozu, eta arazorik ez duen ematen, hau da, tratua egiten duzunean, autoa esandako tokian dago. Bai. Eta esaten du, Puntuazioa ere ikusten da, bai, bai, 4,93. eta nun hartuta utzi behar duzu Baionan. Mhm. Ikusten dira alako helbide batzuk bat kalean, alako garaje, ez dakitan aparkaleku bat ola, Bai. tal, baina ez dakit garajeren baten ere ongo diran beste batzuk, baina bueno, kaleko irudietan ikusten dira, baina joan behar duzu autoa dagoen tokira. Bai. Eta, Mhm. bueno, giltzaren tratua eta hori, ez dakit nola izaten den, baina ikusteagatik prezioa, hiru egunetan, egun bakoitza 29 €, 87 € da, auto jabeak jasoko lukeena. Uste dut, tasa bat dago, zerga araututa dago, noski, Bai. hau, eta 5 € tasa bat dago, 3 egun horiengatik, Mhm. eta Bai, komisioa beste. eta komisioa turo delako etxeak Mhm. eramaten duena, hori ere zehaztuta dago, eta kasu honetan, 23 €. Orduan, pentsatzen dut, aplikazioaren bidez, erreserba egin ezkero, ordainketa ere hortik handoala, Bai. eta gero, bueno, jabearekin eta kasu honetan, 76 bidaia egin badituen pertsona bat, bueno, ez da erazorik egongo, igual bidaia bat edo 0 egiten dituena, eukiko Bai. du, ikasi marko du lehenengoan, Bai. baina hori da. Eta, bueno, prezioa, 114 €, 3 Hiru egun, egune. Ja. bueno, moldatu daiteke, bakarrik asteburua demagun, edo aurreatu dezagun, ostiraletik igandera ibiltzeko inguruetan, ez? Mhm. Iruditzen zait, alokairu agentziekin alderatuta ondo dagoela. Bai. Bai. Merkea dela, Mhm. oro har, Eta, bueno, ikusi dezakegu gainera, aukera badagoela. Lehenengo klika egin dugu, Bai. baina atzera banoa, uste dut, atzera joan daitekela, ez, ez dut erakutsi, Ez dugu egon naiz ikusi. hor, bai, bueno, kontua da, erakutsi nahi nuen, bueno, a ber, etxe, Orain bai. hau da, ez, eta hemen prezioaren banaketa ere, Hori da, bai. egon naiz azalpen bat egiten, ezer erakutsi gabe, bentsat,
Twitcheko bideoan, baina, bueno, Bai. ikusi detailetan entare sartu gaitezkela, eta jabearen berri ere badago, Profila baita ere. bai, hori da, noiztik handabilen zerbitzu honekin, Bueno, eta 2017, eh? Osea, ez dela gauza berria. ez da gauza berria, enuen nik ezagutzen, Nire baina, ez, bueno, baina... itzuliko gara mapara, eta ni hona izemen arakatzen, eta barnealdean ez dago. Aha. Eh, Ez dakit aukerarik ez dagoelako, edo bulego bat edo gertu egoteak eskatzen ote duen. Hau Ados. da, esan dezagun, Baiona, edo Lapurdiko kostaldea konurbazioan bezala, akaso bulego bat ukiko duturokan gertuago izateko, ez dakit egia esan da, baina aukera behintzat dago Lapurdiko kostaldean. Eta, bueno, Kostaldean. gero, Frantziako beste hainbat hiritan eta Parisen tare aukera asko. Hemendik beste bat gertuago, polo bat, pixkat karuago, Bai, honi bane loitzunen, eta bueno. beste bat, 270, are Bai. gehiago, Renault Clio bat, hau garesti, prezio horretan, tamaina honetako kotxea, beste batzuk egonda, 270 euro, Bai, bai, bai. Bueno, bibidaia 328 ikusten da baita beste bat hortikan. a ber, ze ote da. A ber, bai, 300, ez, ibaiaren ondoan. Goran. Baiaren Iba... ondoan, bai, hori da, hor, Aturri itxaso, Mercedes-Benz, Vale, bitoa. eta bito bat, hemen pentsatzen dut, 8 lagun edo 7 lagun eroso sartzeko moduko auto bat izan daitekela, eta kamioneta batzuk ere ikusi ditut, hau da, beste arakatze batean, eta lanerako behar Lanerako. duzu, bai, behar duzu altzari batzuk kargatu puntu baten eta beste batera eraman, zure besoekin egin nahi baduzu, aukera hau Bai, bai, bai. edo taldetxo bat mugitzeko, aukerak ere hola badaudela. Bueno, Bueno, pues hoi da, bereizi, hau dala kotxea bakarrik alokatzen duzuela, beste aplikazio batzuk eta beste, bueno, adibidez BlaBlaCar eta lakoak ere, gidaria dutela. Hau da, bai, BlaBlaCar da zerbitzua dala gehiago. bidaia zehatz Hori bat da, egiteko puntu batetik hori bestera. da. Uber gehiago da hiri zerbitzu bat edo Bai, gertuko zerbitzu bat. Eta hau auto alokairuaren oso antzekoa, baina partikularrena. nik esango nuke partikularrena eta norberak lanagatik edo bigarren auto daukanak edo Bai, bai, bai. bere bizitzagatik autoa dauka, baina oso tartekara biltzen du, bueno, listatu dezake autoa hemen, eta bueno, errentagarritasun bat atera. Bueno, Ekonomia kolaboratiboa. Gero, holako batzuk, Globo, Uber, esplotazio ere bilakatzen direla, esaten dute. Hemen, esplotaturik ez dut ikusten, espada, ze pertsona batek, bueno, ez du alako autojabeak ez du zer egin behar, bakarrik ez. baina, bueno, Bai. ekonomia modu berri hauen inguruan, badaude zalantza batzuk eta hola, baina, bueno, gero, biaiatzen duzunean, Uber bat hartzea, nik esango dizut Indian adibidez, toki batzuetan ondo datorkizu. Bai. Eta ez badago, bueno, Indian adibidez, hiri batzuetan badago, eta beste batzuetan ez. Eta ez badago, pixka komplikatuagoa da, segun, bueno, kasuistika arraro eta bitxiak daude Bai. India. Eta, baina, hau, bueno, pues, ondo ikusten dut, eta herrialde batzuetara joan, eta hola antolatu ahal izateko eskapada bat bertatik, bueno, Ipar Euskal Herrira, bueno, ez dakit, igual norbaitek behar du ere bai, bertan, Bai. igual bito handi hori behar duzu egun batean, eta erabili daiteke, ez. Ni oso autoko anaiz, eta behar badut Baionatik Azparnera jo eta ero buelta, zuzenean noa Donostiatik, eta ez daukat premia hau. Ja, igual, estatu batuetara, bisita batean joango baina giro ona jarriko dela, Trump berri hori dela, eta
Momentu nahi naiz, egokia da, bai. txotxotan nahi naiz, osatuko gara beste gai batean, ba igual erabiliko nuke hau. Bueno, Donald Trump aipatuta, jarraituko dugu estatu Bai, batzuetan. eh, asoziatu izan dugu Donald Trumpen azkenengo 2024ko kanpaina Bai. eta gorakada hori Elon Musken izenarekin Mhm. lotu izan dugu. Teknologian, bueno, autoekin zer ikusi daukan Tesla enpresaren jabe eta pseudo sortzailea, baina Twitter edo isa sarearen jabea, ez? Hori Orain da. dela 2 urtetik. Eta, bueno, Elon Musk gainera alako kargo batekin dago, eta, bueno, dago horre fasismoaren alde, eta gaur Alemaniako alderdi neonazi edo pseudo neonaziaren buruzagi elkarrezketatu garromen du berak pertsonalki Mm. isan, hori irakurri dut. Eta orduan, Muskekin lotu dugu, baina Musken bidetik beste batzuk ere badatoz. Eta, Vale. pixat, sorpresa, komatxo artean nahi naiz keinu egiten hemen Twitchetik, lau atzamarren arteko Mhm. sorpresa da, Facebookek ere bide hori hartu duela. Vale. Bueno, Facebook da Meta. Meta enpresaren zerbitzutako bat. Eta Mm. beste zerbitzu ezagunak askok erabiltzen dituzunak, zu ere errudun, naite, pistak ematen dizkiazu hortik. Instagram da, beste bat. Aha, bai. WhatsApp, ez dakit sare sozial moduan definitu daiteke, baina bueno, komunikazio tresna bat, eta Mhm. badauka ere, ez dut uste Euskal Herrian oso saldua dagoene, baina bueno, eta munduan ere relatiboki Threads izeneko gauza bat dela pseudo Twitter bat, ez? Bai. Eta hoietan moderazio irizpideak ireki dituztela. Iragarri zuen, duela 2 egun, Mark Vale. Zuckerbergek, dela Metaren sortzaile eta Zer nagusiak, esan nahi du iriki era hori? berriro egingo ditut olako keinu mordo bat, Kako txartean? zentsura kendu. Adierazpen askatasuna zabaldu. Zer da? Da bazterkeria libre. Vale. Bi adibide eman zituen, lotxa gutxirekin, eta bideo batean milioi bat euro daukan erloju batek eskuturrean jarrita, Vale. immigrazioaren eta generoaren gaian ikuspegi malguagoak eta adierazpen askatasun libreagoa permitituko zala. Vale. Horrekin ze esan nahi da, atzo bertan ikusi genuen, hori pontela 2 egun, eta atzo bertan ikusi genuen, jada, esango dut, gorrotozko mezuen moderazio irizpideak izeneko dokumentu bat zeukaten, eta Bai. aldatu egin da. Eta hau irakurreko dut, baimentuta egongo dira, inglesetik euskarara geuk egindako itzulpen bada, Ados. baimentuta egongo dira, mendik aurrera, adibide bat, anormalitatea edo gaixotasun mentala egoztea generoaren eta sexu orientazioaren arabera. Transgenerismoaren eta homosexualitatearen inguruko diskurtso politiko eta religioso baten kontestu. Hau da, zuk politikoki defenditzen baduzu pertsona homosexualak gaixo mental eta anormal batzuk direla, hau orain baimenduta dago. Instagram eta Facebooken. Esplizituki, hemen dago, Vale. diskurtso politiko eta religioso baten kontestuan. Hau da, diskurtso politiko hori Donald Trumpena nagusitu da, Mhm. estatu batuetan. Metaren etxea den herrialdea. Horrek. Bai. Trumpek botatzitu edozein txerrikeri. Edozein deitzen dio anormal, Bai. transpertsonak gorrotatzen dituen kuadrilla, transfoboen kuadrilla horretako bada, eta bueno, hau da, generoaren puntu bat nabarmendu zuen Zuckerberg itzalian, eta beste da immigrazioaren kontu, eta immigrazioarekin datozen beste keria batzu dator xenofobia, arrazakeria, eta pobren diskriminazioa. Dira Bai, bai. beste hildo batzuk hortikan ondoreztatzen direnak, ezta? Eta orduan, keria eta Bai, bai. ismo eta fobiak ari dira hemen baimentzen, esplizituki, eta beste batzuk esan esplizituki, baina, bueno, norbaitek irakurri dizu. Askatasunen eta Bai, izenean. bai, adierazpen askatasunen izenean. Hori. Eh,
nik zuri edozer gauza botako banizu bezala, eta adierazkan ezpartasunaren izenean aguantatu behar, Claro. zuk. Jenteak ez du horra tratatu, nire ustez, elkar gizarte zibilizatu baten. Edo behintzat uste dut, zibilizazio puntu bat, adibide bat ikusteagatik. Hori ere, Bai, adibide bat, kakotxatan esan. amaitzagatik. Bai. Aurreko bertsioan, debekatuta zeuden pare bat gauza. Emakumei buruz hitz egitea, etxe tresnak edo jabegoa balira bezala. Baina oraingo honetan, Ez dago, ez du esaten baimenduta dago hau, baina adibide bat espresua debekatuta zegoena orain ez dago. Eta beste bat, transpertsonak edo ez bitarrak aipatzean, inglesezko it izen ordaina erabiltzea. Eta it objektuentzako da, Hau da. claro. Bueno, euskaraz ez dauzkagu genero izen Hori da, ordaina bai. hauek, baina da trasto bat bezala, gutxiesteko modu bat, pertsona ez bitar eta hau ere, esaldi hau ere, ez dago bertsio berrian. Bueno. Amaiketara iritsiko gara, eta bakoitza bera erriskoak hartu ditzala, isatik, Twitterretik egon da exodo bat, Instagramen jente gehiago dago, Euskal Herrikoa, ez dut esan nahi, de repente zuen jarioak beteko dienik olako zeekin, baina adi egon. Bai, baino baimenduta dagoela. Baimenduta dago. Ja ezin duzu esan honek deitu dit objektu bat. Claro, gero legalki, berez ezin da, ze badaude eta isunak jartzen dira, ez? Zure kontra egiten duen horientzat. Bueno, Espainian legedi bat dago, gorrotozko delituak zertzen dituna. Baina kontua da, hemen irizpideak ziala, mezu hauek ezabatzeko edo erabiltzaile horiek zentsuratzeko. Irizpide berriak dira, mezu hauek, hau da, behar dugun adierazpen. Libre izan zaitez, ez nahi duzuna esan. Trump bezala hitz egin zazu, eta idatzi zazu medio hauetan. Hori ontzat ematen dugu orain. Bueno, nahi kirtenkeri bat iruditzen zait. Eta espero dut gure entzule eta ikusle, zuen entzule eta gure ikusle ere, batzuei behintzat, bueno, hausnarketarako. Konsiente izatea baita ere, ez? Hausnarketarako usten dugu, eta jarraituko dugun gai bat izako da. Bai, ze luzerako ematen du, Luistxo. 4 urte Trump, beste 4 urte, gutxienez. Emango ditu titularrak. Hori da. Emango ditugu. Hemen txamaituko dugu, Luistxo. Bai, pasatu gara minutu bat amaiketatik, baina, bueno, merezizu. Bi gai bakarrik, baina komentatzeko moduak. Eskerrik asko, Luistxo, eta hurrengora arte. Datorren aste arte. Ondo izan.